Ongi etorri nagore gore neusera 165. L'Asfalini nada, no doy credita. Joan den ostiralean, Badulak Barbarara itzuli ginen, eta zerbitzaria zen, entzule zoragarriekin. Oso eskertuta gaude zuen maitasunagatik eta zuen lagunekin laguntzen jarraitzeagatik. Eskerrik asko berriro zuen eskuzabaltasunagatik. Eta txalupan Carlosek eraman zuen. L'Asfalini nada. Norakoa zen eta nondik atozen jakin nahi baduzu, bisitatu gure webgunea lasfellini.com. Begiratu L'Asfalini agenda maitea. Maiatzaren 17an, ostirala, lirbizobiaren aurka egingo dugu. Eta Badulakera itzuliko gara sistemari aurre egiteko, bizitza osoan egin dugun bezala. Askatasuna berrinbertituko dugu, baina umore handiz, gainera, 360 € txalupa zoragarria dugu. Lagun maiteak zinetela iragartzeko gogo handia nuen. Azkenean, Iruinera joango gara. Maiatzaren 17an, ostirala, Toten diskotekan. Homofobiaren aurkako egunean gure lagun La Prohibida taldearekin aritzera. Estrella handia ere izango da zeremonia maisu eta Pablito Misbere musikarekin gaua girotzen. Sarrerak salatotem.com webgunean erostitzakezue. Edo Instagrameko gure historioen eta gure web orrialdearen bidez, laspelini.com. Maiatzaren 19an, igandean, Zazpi tabernara itzuliko gara. Zoaz txupitoei eta ostiko bat bezala hartuko dituzun egoera kolpe Isabelean lekua eginez. 14:00 aurrera izango da. Maitea? Laster L'Asfalinirekin. L'Asfalini.com. Eta oraingoz lastanago. Urrengo nagore gore neusen ikusiko dugu elkar. Ez ahaztu L'Asfalini.com gure webgunea bisitatzea. Mila esker maitea. Usu handi bat! Nagore gore. Arpidetu gure kanalera. Kareño.